Zuk esaten zenuen ez, itxasua bai, baina nola esaten duzu? Bueno, ni imaginatzen dut itxasora soazela, itinerario bat behar duzula, ba, portu honetara helduko naiz, beste portura, eta edozen bidaiatan itinerario konkreto bat mapa behar bat, bide horri bat, edo. Eta mapa bat. Badago ipuin bat, 19. mendeko ipuin bat, Napoleonen ejertzituari buruz, tropa batzuk, usar batzuk, galdu egin ziren Alpeetan, da harpe batean gelditu ziren, dena elurtuta zegoen, ez egiten nora joan, ez eukaten maparik eta ez egiten mobitzen, ez? Da, han zeuden, han hilgo ziren hotzez eta gozez, harik eta bat emati, okurritu zitzen, bat mapa bat zeukala, eta mapa bat eman ziren, orde mapa hartu zuten, eta mapa horri begire ibili ziren nora ezean baita ere mapa da guzti, baina heldu ziren herritxo batera, ez da, salbatu ziren. Eta salbatu da gero, maparen jabeak hartu zuenan aitortu ziren bestei, ba, mapa Australiako azela. Da, utzen ez, mapa bat behar izaten da, ez da, mobitzeko, da ni horretik esaten du, ba, tinerari. Eta nik esaten diot, beti ezetz, beti ez daukagula maparik. Edo batzuetan mapa edukitzea bera ere privilegioa dela. Edo mapa edukita ere, mapa irakurtzen jakitea privilegioa dela. Edo mapa eduki eta irakurtzen jakinda ere, horrek esaten duen hori egitea, beti ezin dela. Baina batzuetan argi daukagun makarra dela egot, gauden leku hortan ez dugula jarraitu nahi. Eta holakoetan, itxasoa dela bide bakarra. Eskerrik asko, Joseba, maite zaitut asko badakizu. Leo Riquez, Taigar.
hartzen kaiorik ere ez airea korronteak kontrako aldera jotzen gaituen boga bezagun gogor batera boga egur puske ikusten da